Eba Liga ere martxan dagoeneko. Take Saskibaloi taldeak larunbatan jokatu zuen ligako lehenengo jardunaldiko partidua. Zarauztarrak izan ziren bisitari Usabal kiroldegian. Azken emaitza kaskarra etxekoentzat. Takek galdu egin zuen. Take Tolosak 57, Ulazia grupok 76. Jon Azaldegi hemen dugu partiduak eman zuena komentatzeko ongi etorri. Bai, eskerrik asko. Lehenengo jardunaldia, lehenengo partidua etxean da lehenengo porrot mingarria ez larunbatekoa. Bai, mingarria izan zen batez ere, beti komenia ondo hastea, baina horren aurretik aurkarik izan daitezkelako seguraski urten zehar gure kontrario zuzenak, hau da, sailkapenen bastante gertu ibili daiteken aurkari bada, eta hori dela eta, irabazteak komeni izan, eta ez genuen lortu, aukera bat galduta ez, baina etorriko dira beste aukera batzuk. Lehenengo laurdenetik taldeatzen ondo hasi, 17 eta 22, lehen laurdenaren amaierako markagailua, atxen aldira ere atzetik 7.23 eta 40, ze pasazitzaion taldeari hasieratik kaskarrasteko? Taldeak, talde berri bat da, eraikitze prozesun dago, eta, berea puntu aulak eta puntu zeak ditu ez, puntu indartsua ditu ez. Horren artean, taldea etzan gaizkia ziberez, baina, bai gerritu zan garbi, baloi galduetan badaola asko betzeko daola, ikusten dan justu, irudietan ikusten dan bezalaxe. Eta hoiek murriztuta, baloi galduak murriztuta, atzen egintzan lana, defentsan egintzan lana oso serio izan zen, eta erason ere jabein aurrera iritsita, estatikoan jokatzen jakin genuen ez, aukera politiak sortuk batzutan, bezautan ezain beste, baina nire ustez baloi galdun kontua izan zen batez ere azpimarragarria eta puntu haulena diferentzia hondikin. Hortik aurrera bereiek puntu asko lortu zituzten, eta guk ezin izan genuen aurretik joan inungo momentutan partiduen. Zuzero horrek aipatu duzu, Zarautz Liga amaieran aurkari zuzen izan daiteke, hortxe mailari usteko lehia horretan, antzematzen ez, Zarauztarrak beste pauso bat aurrera gozu dela. Bai, bereiek berein lan zuten, talde serio dela erakutsi zuten, atzen ere gogorra ituzian, eta batez ere guk emandako aukerak ez zituzten desaprobetxatu ez. Jaurtiketa, kaliazko jaurtiketa batzuk sartzeaz gain, galdutako baloi guztio iritatik, probetxua zuten, ondo korritu zuten, eta berein aukerak aprobetxatuz, gu baino gehiago izan ziren bai. Bitxik ere gisa, Zarauztarren entrenatzailea Goar Artetxe da, duela hilabete gutxira arte, Tolosarrekin jolasten zuen jokalari hoia, antzeman altzen hori, Goarrek take ondo ezagutzen duela. Ez dakit ze puntutaino antzemantzan, ze egia da, naiz eta beak gukin urte asko jokatu, gure kategorin talde guztik nahiko ezagutzen deula elkarrez, eta dudari gabe gehiago ezagutzen gaitu, psikologikoki ere gehiago ezagutzen ditu taldekide guztik, badakite ze jarrera dituzten, noiz ateratzen diren partidutik askotan noiz ez galtzen duten nolabait emozioek kudeatzeko arazoak dituzten eta baina ez dut uste horri zantzanik gakoa. Beraiek gehiago izan zian talde bezala, gaur egun jokalari bezala ere gehiago dialako bereietako asko gu baino. Besterik gabe. Aspektu positibo isea, partidua galdu zen arren, gazteek izan zuten papera, ez? Hor, paper gehiago izango dute, gehiago jokatu dute demoraldi honetan gazteek, eta jokatzeko aukeratzen zuten, minutuak izan zituzten, eta ez zuten gaizki egin. Ez zuten gaizki egin. Egia da, seguraski, aurtengo demoraldian euko dituzten minutu, baina pixka zertxo bait gutxiago izan zituztela, seguraski. Ikusita, irabazteko partidua zanez, entrenatzaileak ere etzun berezik ikaragarri rotatu, baina dene jokatu zuten pixka bat, eta pixkanaka minutuk izan, eta konfiantza irabazten joateko ondo etorri zitzaien. Eta batez ere esperientzi bezala ederki etorriko zaia, dudareko. Lehenengo jardunaldian porrota, baina bigarrenari begira jarri beharko du taldeak, Mondragon Unibertsitatea izango da, astenuntako aurkaria, partidua kanpoan izango da, komunikoa ez, partidua irabaztea albada bentsat. Bai, demoraldi aurrean garbi utzi genuen, demoraldiko bi partidok, lehenengo bi partidok oso garrantzitsuk ziala, arrazoi berdinengatik, Zarautz bezala Arrasate ere beran ibiliko den talde bat delako seguru aski, eta Arrasatera joan behar du partidua irabaztea, baina kontutan izanik ez dela bat ere erreixa izango, ikusita ze emaitza izan duen asteburu honetan, oso aurkari gogorran kontra, naiz eta galdu, erakutsi du jokalari zehatz batzuekin jokatuta, oso nukleo gogorra daukala, oso jokalari finak diala, eta sekulako gerra emateko preste hongo diala. Takek zer aldatu behar du, aste honetatik hurrengo astera? Aipaturiko baloi galduak murriztu, atzean beti bezala jarraitu, eta erasoan alizan ez gero, ardurak zertxoait gehiago banatu ez, ez bakarrik jokalari batzun eskuetan ezin dute jaurtiketek egon. Nik uste denok bota harritugula jaurtiketak gehiago, denok izan behar dugula protagonistagok, bai aurren, eta baita ere atzen, baina atzeko lana baino gehiago, ni beti aurreko lana azpimarratuko nuke. Hoxe izan da larumateko partiduak eman zuena, Jon, eskerrik asko, honetortzagatik eta hurrengo arte. Bai, zuei, plazerrat izan da.
Hauxe partiduak eman zuena eta orain entrenatzaileak eta jokalariak partida amaitu ostean egindako adierazpenekin utziko zaituztegu. Bueno, partido gogorra izan da, gure asmoa zen puntu gutxiko partida izatea. Bueno, gaur egun erason zailtasun desiente dauzkagu, baina defensan ondo gaude. Eta hasierako minutu gure erritmotik atera gaituzte, erritmo bizia izan da. Eta gaur egun koste itezeko erritmo egiten manejatzea. Bigarren laurdenen gure joku motatik gertu gongea, momentu askotan partida berdin diudeu. Baina koste intzaigu batez ere rotaziotan sartu ganen, aukiko jokalarik prozesu luze bat euki beharko dute minutu jolastu izateko, naiz eta ondo entrenatzen ari. Eta hirugarren laurdenen beti desabantaila txiki batekin ongea, eta ez deu lortu euneko partidun sartzea, naiz eta amaieran aukerak euki. Bueno, Zarautz talde ezaguna da, azkeneko urtetan ibilbide paretxo auki deu, eta asko ezagutze geha elkarri, eta holakotan beti derbik pronostiko zaila izaten dute, nerbiok paper garrantzitsua jokatzeuelako, eta gaur bereiko begok izan dira, eta gelditzen egun bakarra ikasi eta aurrengo partida irabazteko saiatzea. Gure taldeak eraketa prozesu bat jarraitu behar dula, baja asko ditugu, eta baja horiek azpiko taldetatik etorrian jokalarikin bete deu, eta jokalari hori guendik falta zaie ritmo puntu bat edo gogortasun puntu bat liga honek exigitzen duna. Etorkizunen nik uste konpetitzeko gai izango gehala eta partiduk irabazteko gai izango gehala, baina entrenamendu bakoitza hartu behar du final bat izango alitz bezala, hobekuntza prozesu baten sartu behar du bai edo bai, naiz eta azkeneko 6 astetan jokalari askok aurrera pauso bat eman duten, eta tokatzeguna da, alik eta azkarren partiduk irabazi, eta maila mantentzeko alegin hortan lasaitasun hartu. Bai, bueno, pretemporada guztiagoaz lan egiten partidu hau irabazteko. Lehenengo partidua etxeen Eba Liga zaila danez, baina alde hona indeu, eta hortxe biligea, gure gora berak eukiteu, baina saiatu gara egiten, da bueltan saiatuko gabera jairazten. Euskal Kopan lehenago jolastu dagoen kontra de baita eta kaldin genuen, eta entrenatzaia de betianik izan da gure jokalaritako bat, eta horten junda. Bai, ez dautzen genitu jokalarik izena eta asko, baina landu genuen asko, baina jokoa nola zen defensa berezik da jartzeko, baina ezin izan dira azte. Jokalari asko juntezkigu Lander Lasa eta Goar bezala ez, eta ni eta beste 3 edo goga gazte gehanak. Eta kalidadatik igual oain suabego gaude, baina nik uste taldea normalen baina askoz juntuko daola. Eta mantentzen saiatzeko aukera daukau eta lanengo du behar dana.